Web aplikazioak garatzeko goi-mailako teknikaria zikloa 2000 prestakuntza ordutako goi-mailako zikloa da. Ziklo hau, lana edo egoera pertsonalak direla eta bertaratze bidezko prestakuntza ezin egin eta web aplikazioen arloan lanbide prestakuntza bat behar dutenei zuzenduta dago. Modu honetan, ikasle bakoitzak bere behar eta ikasketa erritmoari egokitzen zaion ikasketa ibilbide pertsonalizatua eraikitzeko aukera izan dezan, moduluka eskaintzen da. Ziklo hau bukatzerakoan, web aplikazioak garatzeko, implementatzeko, dokumentatzeko eta mantentzeko gai izango zara. Teknologika espezifikoak erabiliz, datu eskurapena modu seguruan bermatuz eta estandarrak eskatzen dituzten erabilgarritasun eta kalitate irizpideak betez. Tituluari loturiko gaitasun guztien lorpena bermatzeko asmoz, moduluko tutoreak ikaskuntza plataforman ikasketa eta ebaluazio jarduerak argitaratuko ditu eta hauek epe zehatz batean burutu beharko dira. Modu honetan, web inguruneak sortzen eta administratzen ikasiko du. Kodigoa garatuz, probaplanak sortuz, beharrezko zuzenketak eginez eta aplikazioaren diseinuan parte hartuz. Ziklo honek web programatzaile, multimedia programatzaile, web inguruneetako aplikazioen garatzaile bezala lan egitea ahalbidetuko ditu. Ikaskuntza prozesua ikaslearengan oinarrituta dago, eta bera izango da bere lan erritmoa markatuko duena. Beti ere adierazitako epeak betez. Horretarako, irakasleak eta ikaskideak eskura izango ditu. Informazioa partekatu, zalantzak argitu, edota gai desberdinei buruz eztabaidatzeko foro eta talde zereginen bidez. Ikastetxearen prestakuntza eredua, metodologia aktiboetan oinarritua eta eginez ikastera bideratua, ikaslearen jarraipen eta tutoretza pertsonalizatuarekin osatzen da. ULH-ik aukera ematen dizu lana, familia eta ikasketak uztartzeko.